itzututa dago. Eta lehentasun hori du Madrili eskaerak egiteko orduan. Eta pentsioen, soldaten, enplegua, dependentzia eta gizartearen premia larrienak alde batera uzten ditu. Gora Asturias! Alza Asturias! Ongi etorri Asturias! Ongi etorri Cantabria! Ongi etorri Errioxa! Ongi etorri guztioi! Gora gu, pentsio duna! Aupa gu! Espera que pare aquí el carro, porque